simulazio klinikoan, osasun arreta behar duen gertakari erreal bat eszenifikatzen dugu fikziozko eszenatoki batetan. Hau da, normalean gure egunerokotasunean gertatzen den egoera erreal bat, eramaten dugu fikziozko eszenatoki batera eta bertan simulatzen dugu. Gure kasuan honek suposatzen du, gure emergentzia obstetrikoak entrenatu ditzazkegula, pazienteentzat inongo arriskorik suposatu gabe. Azken finean, pazientearen segurtasun klinikoa du oinarritzat. Esan bezala, gure lan esparruan emergentzia obstetrikoak edo erditzearen inguruan ematen diren emergentziak ezoizkoak izaten dira, baina bai ezustekoak, bat-batean gertatzen dira. Eta gainera, bai amarentzat eta bai umearentzat ondorioa larriak eduki ditzazke. Eta zentzu honetan, simulazioak eskaintzen digu, gertakarian hauen aurrean ondo lan egiteko entrenamendu bat. Donosti ospitaleko emagin eta obstetra talde bagera, nun gauzak hobeto egiteko eta ikasteko grinarekin, erabaki genuen Madrilera joatea Puerta de Hierro ospitalean formakuntza jasotzera, instruktore bezala formatu ginen, simulazioan instruktore bezala, eta gero han ikasitakoa hemen gure lankideei erakusteko. Aipatutako emergentzia obstetrikoen artean, lehenengo landu dugun lehenena izan da sorbalden distozia. Sorbalden distozian, umetxoak bere burua atera ondoren, arazoak ditu sorbalda ateratzeko amaren pelbisetik, eta hau larrialdi bat izan daiteke. Orduan, gure tailerraren estruktura dauke hasieran online zati bat, non ikasleak, gure lankideak, etxean landu behar dute, ebidentzia zientifikoan oinarritutako guk prestatutako materiala, eta gero aurrez aurreko tailer bat. Aurrez aurreko tailer honetan, hasiera batetan kontzeptu teorikoak errepasatzen ditugu, distoziari buruz, distozia konpontzeko maniobrei buruz, eta baita ere krisi egoeran komunikazioa nola landu beharko litzateken. Ondoren parte praktikora pasatzen gara eta bertan maniobrak lantzen ditugu, maniobrak errepikatzen ditugu beraiekin, eta baita ere komunikaziorako gakoak modu praktiko baten egiten ditugu. Eta gero, azkenean, simulazio klinikoa egiten dugu. Hau da, horrelako eszenatoki baten, erditze saila erreal baten, lan taldeak egiten du lan. Hau da, normalean, egunerokotasunean lan egiten duen talde berdinak, hau da, emagina bat, obstetra bat, auxiliar teknikari batek, lan egiten dute eta saiatzen dira guk sortzen dugun egoera larri hori konpontzen. Guzti hau grabatu egiten da. Oso garrantzitsua da guretzako konfidentzialtasuna, ze horrela gure lankideak eta ikasleak lasaitasunez egiten dute lan eta ez dira juzgatuta sentitzen. Eta bukatzeko berri ikusten dugu gertatutakoa eta bakoitzak erreflexio bat egiten du, ze gertatu den, nola garatu den, nola zertan sentitu da ondo eta ze gauzetan hobetu zitekeen. Eta horrela bukatzen da. Horrelako tailerretan gure hemen erditze saileko 127 lankide formatu dira. Esan bezala, lan taldean oso inportantea da eta guretzako oso inportantea da prestatzea eta formakuntza egitea, gero guk lan egiten dugun taldearekin eta baita ere lan egiten dugun tokian. Ez dauka inongo zentzurik, alde batetik emaginak formakuntza egiten baldin badute, obstetrak bere formakuntza eta auxiliar teknikariak bere formakuntza, gero elkarrekin eta ekipo bezala lan egin behar baldin badegu. Orduan, oso inportantea da entrenatzea gero errealitatean lan egiten dugun bezala. Guk zalantzarik gabe uste dugu, egia da osasun arloan egoera emergenteak edo larrialdiak askotan gertatzen direla, eta horrelako kasuetan ekipoan egin behar da lan, ez taldean baizik eta ekipoan. Hau da, bakoitzaren lana oso inportantea da, oso garrantzitsua da,
baina baita ere bestearen lanaren osagarri da. Horregatik garrantzitsua da ekipo bezala lan egitea. Eta gainera, gure esperientziarekin ikusi dugu baita ere, poztasun handia ematen duela, ekipo baten parte sentitzea. Uste dugu benetan baliagarria dela osasun arloan eta ospitalean beste emergentziak ematen diren beste arloetan simulazio klinikoa erabiltzea.